ordino jarrerak. Eta, ba, hiru dira nagusiki, ez? Etnozentrismoa, erlativismo kulturala, kulturartekotasuna. Holan ere, ba, pa, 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 oso modu simplean azalduta. Etnozentrismoa badakigu zer den, eta da, gure etnian edo gure taldearen balioak ardatza neurria izatea, eta hor ez dagoena, ez? Nere balioetatik edo ohituretatik apur bat aldentzen den hori modu negatiboan epaitzea, ez? No zentrismoena, nere etnia zentroan. Erlatibismo kulturala da errespetua, ez? Errespetua ez neur ez epaitzea, baina ez du bilatzen harremana elkartrukea. Eta ez da kritikoa. Relativismo kulturalak, holan modu orokorrean esan da, dana da odagondu kulturala da, norberaren kultura, kulturak errespetatu behar dira, ez? Baina, batzutan, gehitzen da, eta bakoitzak bereari, heldu behar dio, purutasun apur bat ere gorde behar da, ez? Relativismo kulturala, dana dago ondo. Ez dut kritikatzen, errespetatzen dut. Kulturarteko tasunak berriz, errespetua dago tartean, trukea ere bai, baina hemen ez da galtzen gaitasun kritikoa, analizatzeko gaitasuna. Zetan dana ez dago ondo, etzaigu ondo iruditzen, eskolari dandana etzai ondo iruditzen. Berdin da nongoak dira familiak, ez naz itzaiten ari familia etorginen inguruan, ez? Eta batzuk ez du, kulturarteko eskola ez da etnozentrista, ez da erlatibista. Bueno, bentsat hori da neko genukena, ez?